Kaixo Ignacio? Arratsaldeon. Arrastion, zen moduz? Ondo, eta zu? Ondo, hementxe. Elkarrizketatzeko modu berriekin. Bai, egia. Zen moduz dara mazu isolamendua, konfinamendua, deitu nahi duzun moduan? Bueno, ez dago besterik. Familia guztiarekin, ez dago hain besterako. Zenbat irauten den hau, eta hori izango da gogorrena. Ignacio, aurkeztuko diguzu zure burua, nor zara, zer egiten duzun kontatuko diguzu? Bale, Ignacio Garitano naiz, Gasteizen bizi naiz, lan egiten dut Txagorritxun, ospitalean, normalian ginekologo bezala, baina koronavirus, COVID-19 iritsi arte, ginekologo moduan. Baina voluntario presentatu nintzen, borrokatzeko COVID-19 aurka, eta, sortu zen taldetxo bat, muestrak eukitzeko etxez etxe, eta, hontan egon naiz. Zezu ginekologoa izateaz gain, epidemiologoa ere bazara, ez? Bai, hori da. Zuek egon zarete lan hori egiten, etxez etxe joan da eta testak egiten, egon zarete gerra honen frontearen lehenengo lerroan. Bai, ez gara bakarrak izan, nik uste mediko bakoitza, erizain bakoitza egon da virusen aurrean, duela aste batzu. Zenbat egunen egin zenituen etxez etxe? Ni aste bete, gero sukarra altuarekin hasi nintzen beste aste bete, egin zidaten froga, negatibo zen, ezezkoa zen, eta gero, bueltatu nintzen lanera, bizpairu egun, eta berriro sukarrarekin nago, eta bigarren frogaren zain. Berriro ere utzi duzu lana, bertan bera, eta bigarren frogaren zain. Hori da. Zu Txagorritxu ospitaleko medikoa zara? Zein da giroa langileen artean? Nik uste espiritua dagola oso ez dakit, optimista, jendea emoten ari da denbora eta alegina guztiak eta guzti. Egia da, situazio honetan, ni oroitzen naiz Medicus Sin Fronterasen lanen egin nuenean, eta, situazio hauek asko, ez dakit nola esango nuke, erretzen zaituzte, aste bete pasatzen bazara ritmo hor dana emoten, gero nabetzen duzu, bera juten zera, ni uste hor familia oso importanteak dira sostena ematen edo... Zuek, Ignacio, inkesta bat martxan jarri duzue, sare sozialetan inkesta bat zabaldu duzue, zer lortu nahi duzue ekimen horrekin, zein da zuen helburua? Ez dakiguna da, zenbat jende edo, ze proporzio testa bat jaso ez dutenak, baina gaixorik egon daiteke. Orduan, nola jakin hori, okurritu zitzaigun hori, inkesta oso laburra, oso txikia eta birala egin sare sozialetan zehar. Eta, bi egun epe motz batean lortu dugu hori bultzatzea, eta nahiko kontentu gaude horrekin, emaitzakin. Aurreratu daiteke ze emaitz ematen ari den inkesta horrek? Oraindik dakigu oso gauza gutxi, eta niretzat importantena iruditu zaidana da zenbat jende dago gaixorik, eta atera zaigu 25, ehuneko 25. Ehuneko 25. Claro, horrek ez dauka zerikusirik egunero aktualizatzen goazen zifrekin.
eske daukagun zifrak dira testak emaitzak, egin dugun testak. Beste zerbait aipatu nahi diguzu? Epidemiologo bezala gomendioren bat, herritarrei eman aldiesun gomendioren bat, edo? Importanteena da gure adinekoak babestea. Eta, beraiek esfuerzo handia egin behar dute, etxean geratu behar dira, baina gure, bai. Eta lan egiteko irtetzen direnak, aldendu egin behar dira euren nagusien gandik? Nik uste oso jende gutxi egin beharko duela lan etxetik kanpo. Nik uste, osasun langileak, poliziak, zuhiltzaileak, kadena alimentaria dabilenak, baina eske zerbitzu gehienak ikusten ari da. Esaten da, telematikoki egin daiteke, ez da? Emango diogu buelta eta berrasmatuko gara, telelana egiteko. Hori da. Gaur egiten ari garen moduan. Eskerrik asko, mila esker, Ignacio. Zuri, eskerrik asko, nahi duzunean. Eta sendatu, ia sendatzen zaren azkar, eta berriro ere etxe zoazen testak egiten. Eskerrik asko. Venga, segi ondo. Ondo ibili. Agur.